Gaur eguerdian, LAB sindikatuko heldu eta pentsiodunak elkarretaratza egin dute lege zaharraren enparantzan. Kontzentrazioaren helburua, jubilatuentzat bizi baldintza duinak lortze izan da. Bestalde, Foru Aldundiari ordaindutako zergak zerbitzu sozial publiko, unibertsal eta kalitatezko batean inbertitzea eskatu dute. Gainera, zerbitzu sozialak, pertsonen arretan, ongizatean eta herriaren gainontzeko behar izanetan egon daitezela eskatu dute. Rebindikatzen dugu, pensionisten eta helduen gabezia o eskazia, ezta? Eta gu emakume bezala, eta alarguna bezala, pentsio duinak eukitzea. Gero baita ere ulertzen dugu oinarrizko soldata jubilatuentzat gutxieneko izan behar duela 1.020 euro. Horti beherako iruditzen zaigu miseria bat bezala ulertzen dugu duintasunik gabea, kalitaterik gabea. Eta horri garrantzia handia ematen diogu baita ere. Elkarretaratzean, batez ere, 6 puntu azpimarratu nahi izan dituzte LAB sindikatuko pentsiodunak eta helduak arloak. Kopagoari ezetza ematea, zaharretxe publiko gehiago sortzea, pentsioak ez izoztea, pentsio duinak bermatzea, alargunen pentsioak 170%koak izatea gutxienez, eta erreforma berriak ekarriko duen miseriaz informatzea. Kontzentrazioaren amaieran, helburu eta eskakizun guztiak laburtzen dituen bertso bat abestu dute. Eta iritsi eta gero